Aitor... Gaina, Aitorren ondan esai. Bai. Ze berriz honea? Bai. Hori da, Hori. ekutxo bat egin. Etxeko lanetan laguntzen aldugu bat ere. Gutxi. Bueno, platera bazkaldu eta garbitzen utzi. Alegia, arraskara eraman Hoi da, bai. eta hor utzi, quieto. Bai, lan gorra izatea, baina, bueno. Fregatu, Fregatu... sekula ez. Keba, lavajia sartu igual, baina. Eskuketzen ditu guzti pelota. Plantxatu, Plantxatu... zer da hori, ez da? Zer da hori? Ni Europa normal ez da plantxatzen. Eta inkluso ez dakit, erratza pasa. Bai, erratza bai, taberna garbitzet. Taberna daukeu eta taberna guzti garbitzen dik. Bai, etxe baino lan gehiago da, Baina etxean ez errez, Etxean kolperik ere. Bueno, ez, egi esateko eta gutxi. Ama kontentu izango da. Bueno, hortxe biltzea iskamilatan, baina, bueno. Ez lo que hay. Aguantatu beharrak izango ditu, bederrak. Aitoren amatxok, nola izan du amatxok, por cierto? Izaskun. Izaskun. Xoma. Izaskun Gabon eta ongi etorri! Eso, Gabon. Bi musun semeari. Zer? Jarri biokan zuen lekuan. Bueno, a ver, nahu behar Hola. Iker, ez dugu zure amagarri. Aitorren amagarri dugu. Urrun nazi bile baia. Gabon Izaskun. Kaixo, Gabon. Ama gaztea eta guapa, Aitor? Hombre, Semea bezala. Mutil katxarroa dela eta Euskal Herriko seksimolata hori bai, baina etxean kontu gutxi. Ez da, laguntzen eta horrela. Hombre, egia esan, asko ez duite, baina baita ere esan behar da, bueno, klasetik etorri, gero egunero entrenatzea jutea, eskupelotan ibiltzea. ni okupauta bizi nahi. Orduan, bueno, etxekoa, bigarren gauza bezala. Baina hala ere esan du, amarekin iskan bilan da ibiltzen dela. Ba, bizkat hori oten geha gaine, klaro. Arreba okorrago, Arreba da kaina sartzitena. Arreba ez dugu ekarri, Aitor? Obe. Ondute. Bai, alaxe da, baina, bueno, gero baita ere umeak entrenatzea jutea, taberna lanean, da, bueno, nahiko okupatu dago, baina, bueno, aberse animatzean gaixo baita ere parte hartzen txeko lanean. Adibidez zertan jarriko zenukezu gustora. Egunero, Ba, adibidez, janaria prestatu, bazkaria prestatu edo... preparatu. Adibidez. Bueno, tarteka animatzea oso Tarteka ondo, animatzen naiz, gaina oso ondo prestatzen ditu bakarrik, Nire bueno, oso pizzadia tarteka. Esan du tortilla patata egiten ausartuko litzakela. Ez dakit, etxean izan duzuen suerterik hori probatzeko. Behin bai. Bueno, noiz baita egin du, baina tortilla patata baino gehiago eta pizza, ez? Oso ondo, ez? Ba, ene pizza Nik uste gehiago, ez gehiagotan. Aurrekoan pizzaiteko eraman. Eta etxetik kanpo bizitzeko nola ikusten duzu semea? Asko ikasi beharko luke, edo, bueno, igual, bere lagunak jarriko dio, kaina pizka sartuko lioke eta, ber, kaso gehiago iten dion. Moldatuko nitzake. Baina moldatu beharko, ez? Azkenean beharra ikusten dunen egin beharko luke, klaro. Nola iten dio? Nezesidadea bezalakorik ez dago, beharra bezalakorik ez dago ikasteko. Hori da. Seme hona alda. Oso ona, bai. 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 Generalean kejarik ez daukagu, eskerrak. Hoxe, etxean gutxik laguntzetera, bestela, Hoi bai, ondo, ez? baina bueno. Lagunekin eta joaten alda etxera, altzera eta lagunekin joaten alda. Bai, Etxera, bai. bai. Eta neskarik segula eraman aldu. Nola? Neskarik segula eraman aldu etxera. Ez, oindik, ez dite presentatu behintzat. Jolen. Ze, Aitor? Ze? Ze panorama, de repente? Aitor, bere amarekin? Flipatzen hau, Esan nion, ez etortzeko. Ja, hoi esate ziten. Baina, bueno, animatu inaiz, zergatik ez, Saio hontatik etxera norbait eraman beharko bazenio amari, nor eramango zenuke. Tortilla patata bat afaltzera. Zeinek? Nik? Bai, Zuk. Nik, ama nuke. amaren gana nor eramango zenuke. Zure kuadrillatik, etxera, tortilla patata Nik, afaltzera. hostia, bale, galduta nion. Galduta. Ez da, danak kuadrian Dena etorko jatorra leke gara, etxea. ezta? Venga, afaltzea. Bai. Ezagutzen dituzu bere kuadrillako lagunak, ja, Bai. etxean eta ikusita, ezta? Bai. Talde majoa dauka, Aitorrek. Oso, bai. Zure favoritoa zein da? Bere kuadrillatik? Bai. Favorito ala esateko... Izenak ez dakizkit. Oso zati jarri diazu.
Izenak oraindik ez ditu ikasi. Hau da, Enara, Legorretakoa. Eixo ama enara. Kaixo. Enara izaskun Enara. Legorreta zure bilagonakoa, igual. Hori da. Bilagonakoa. Sekula komentatu du, etxean inor... Bere lagunik edo. Hortako oso asko gustatzen zaio. Oso reserbatua, oso Bai. bere barrukoa. Haitu hartzea pizkatirak, aban. Pizka, behai, azten baldin bada, orduan bai, askatzea baino bestela, ez du asko kontatzen. Ez. Eta zuk ez ziozu tiratzen edo? Batzutan bai, baina bueno. Zenbaitak gehiago tira batzutan gutxi berantzute, oseak, Pelotari guztiek izaten dute gesto hori, nervioso daudenean, hasten dira horrela takoak eta jartzen ariko ari da bezala. Aitor hortan ari da horrein. Ze panorama jarri daten alu hauek ama aldamenean. Beste aldean beste bat. Oso. Oso ez. Oso. Pasait izaten egin. Eskerrak zuek zaudeten hortarako, talde jatorra eta. Bai. Amaian akor, kuxkuxero parea. Ni uste laizter izango ala Enara etxoen afaltzen. Hemen jendea nervioso dago. Bai, zeiru itzen zaizuen ara, Xaskun, aitorrentzako. Oso neska guapa. Bai, Hore jau da zuen nahi, Bai, Así que laizter etxen tortilla patata jaten, Ostra. Bai, zuk uste zu? Bai, a ber, ba. Pizza engota mazu tortilla patata. Bueno, bale. Pizza boto. Zua zera itea bintzat horre balio du. Eta postretarako txurroak igual. Bai, Amaren txurreritxik ekarrita. Bai. Ondo dau, Baina afaltzeko problemarik ez genuke izango. Ez. Ni ere joango nintzateke, baina molestatu besterik genuke egingo da. Ja. Bibolina jotzera. Bibolina, tirapurekin joango naiz. Tirapurekin, Aitorren etxera, bibolina jotzera. Orduan semean du ikusten duzu eta ez dago problemarik hemen. Beha oso guztua dago, esak etortzea, hain gustora, horrek asko balio du. Bai. Izaskun, Bai? semeari pizza, tortilla patata eta kafea ere gustatzen zaio. Bai. Eta kafea konpainia honean baldin bada, oraindik Miratzen izan nahi zu, nik kaputxeno hartu bat. Ni beste bat. Bai. Zeiru ditu zaizu, indioen bideoi. Gaizto die, ikotea pillar, Hostia. Esango nuke. Bai. Eta maiaketan akorrik esan dutena. Zer esan dute? Pareja hona iten deuela ez dakizte. Oiko hortako, parro batzuk. Surfeko horrez zeona. Zupegin mure eukezula eta... Ja, bueno, ez da asko ikusten horri perdiolaketela. Eta talde berdinean egoterena eta hori ondo, ez? Hombre, bani, nahiago talde berdinen egotea. Zeola, ez dakit gero aterpetzen zeingo deun, baino... Bai, ondo matea. Hobeto, ez? Gustoa. Bai. Ondo eramaten aiztekin? Bai, sin más, ondo ez. Eta kanpoan elkar ikusi dezue? A ber, berez ez, baina egun baten, trenean ikustea. Oida, trenen ikustera. Eta sorpresa hartu zenuten ikusi zenutenean, elkar ikusi zenutenean. Eski nahiz gogatzen. Beak ikusi zen aurrena, esken Hori da. ninteatu dez, nire hona iserita. Da etorri izan da, baitor da. Ja, bizikletak itze, beti klasea bizikletan guten. Ba, bizikleta, esken nire urrutin ikastet, esanet, temporatik klasea bastanteak eta bizikleta gena ibiltzen naiz aurre atatzea. Bai. Eta jendeak aletik Beroa. zer esaten dizuete, bikote bezala? Bai. Bueno, Juston lata sartze jate. Kuadriakok eta batez, Kuskus. Eta launek eta, bai. negatibo bate basin mas, aitortze ez dakize. Sin más. Oida, Sin sin más, mas. sin más. Ambientea, esango dizuet, kafea bezalakoa daula. Beroa. Izaskun, Bai? pareja txarra ez dute egiten. Oso ona. Bai. Eta Aitor, Bai. amaren bisto buenoa beti izaten da importantea. Hombre, bestelare asko zit importa, no? A ber, baina izate beniten. Kristona, ari gara montatzen kriston tinglaua. Jo, eske gainera, biak morenoak, eta biak altuak, eta Biak iputxiak. trenean egunero ikusten dute elkar. Ez egunero, Egunero ez, Baina, batzutan. ia.
Ze kalean ez dakazute Hala. arazoa mobil hartzeko. Aterpetxen bai, baino... Bueno, a ber, Aitorrekin hitz egiten bestera WhatsAppetik, Janirekin bai eta bestekin bai. Bai, ez dakit. Berdin. Berdin. Gauza bat egingo Pixka dugu. gehiago. WhatsAppeko talde bat sortuko dugu. Aitor eta Ainara, Izaskun ere bai eta kuskuseroak kotileatzeko. Zuek astero informazioa pasa. Orduan ez asko itzengoan. Trenean egunero ez baino zenbatean behin edo. A ber, ez dakit, ez ikusi, 3 aldiz edo, 4 aldiz. Bai, Tokatutakoan ez da? gautakoan. Eta ze izaten da, epa, jo, elorte. Edo, Da, programazan. edo elkarrekin egiten duzu viajea, edo. Ba, noski, normal. Jo que se, ez dakit. Bueno, ikustea eta nitzeitu pixka bat, ni bila honan gehatzen naiz, eta behar legorreta juta. Viajea egiten duzu hiruok. Hiruok. Enara, Aitor eta bizikleta. Ba, bizikleta hortxe dutea, beti onduan. Bueno, Izaskun, eskerrik asko gurekin izateagatik eta beste arte. Horregatik. Gabon eta txalo bero bat!